Hau, pakaixo, euskeraz bai? Bai, Bale, ia. Nik nahi dut masaje, bai? Masaje, ze ondo. Ez da niretzako. Nik ez dut nahi masaje, bale? Da nire amantzako, amatxo, bai? Ai, ze ume polita, amatxo, bai? Amatxo da bere urtebetetzea. Urtebetetzea, pastelak, 60, ja? 60, eta da bere urtebetetzea. Da, opari bat. Oparia, bai? Lasitokin. Eta ordun, hoixe, nahi dut, oparia, masaje. oso ondo, hemen danetik dao, zure amantzako, zuk masaje relajante bat nahizu?